Bateragune auziagatik espetxean dauden Ezker Abertzaleko 5 kideren askatasuna eskatu dute gaur ere Logroñoko kartzela aurrean. Elgoibarko Arnaldo Askatu plataformak antolatutako 3. martxa eta elkarretaratzea izan da. Arnaldo Otegi Bera eta Arkaitz Rodriguez preso dauden kartzela aurrean, besteak beste, sortuko exekutibako hainbat kide, Amaiur eta EH Bilduren talde parlamentarioaren ordezkariak izan dira. Aipaturiko biez gainera Sonia Jacintok, Rafa Diez Usabiagak eta Miren Zabaletak ere 1.500 egunetik gora daramatzatela kartzelan salatu dute. Fernando Barrena sorturen bozeramailearen hitzetan, egoera honek argi uzten du bake eta normalizazio prozesua oztopatzeko gobernuaren asmoa. Guk uste dugu momentua heldu dela, hain zuzen gobernuaren aldetik bertan bera uzteko posizio hori nahikoa da bakearen etsai bihurtu dituen apostu horrekin aurrera egitearekin, eta beraz hemendik Logroñoko espetxeko atetik enplazamendua gobernu espainolari, enplazamendua gobernu frantsesari hain zuzen utz diezaiotela bakearen oztopatzaile jarrera horri.